Ongi etorriak 1885 urriko egun hotzontara. Ze berri ditugu gaur? Frantziak Madagaskar konkistatu du. Antananari botik sartu dira, eta ez dute erresistentzia handirik topatu bertan. Ranavalona hirugarrena erreginak boterean jarraituko du. Kubako independentzia gerrak jarraitzen du. Otsailaren 24an hasi zen, Espainiaren agintaren aurka egiteko. Egun hartan, 35 kubatar udalerri matxinatu ziren, Baireko oihua izenaz ezagututako gertakarian. Has muerto todas mis ilusiones y en vez de maldecirte con gusto en colmo, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena del tu extravío. Eta Ekuadorren ere gerra Santiago de Guayaquilen hasitzen istilua, liberalen eta kontserbadoren arteko gerra zibileri hasiera emanez. Eta duela gutxi, Bilbon, Arana eta Goiritar Sabinok Eusko Alderdi Jeltzalea izeneko elkartea sortu du. Ez dirudi Bizkaitik kanpo zabalduko denik. Oscar Wilde idazlea atxilotu dute Londresen, beste gizonekin lizunkerietan ibiltzeagatik. 2 urteko kartzela zigorra ezarri diote. Kirolearen munduan ere berri ugari voleibol izeneko jolas berri bat zabaltzen hasi da. Esan dute saskibaloi, tenis eta eskubaloiaren arteko nahasketa dela. Nik orainik ez dut ulertu nola jokatzen den. Ba, Ingalaterran errugbi liga sortu dute. Esaten dute errugbia futbola bezalako kirol bat dela, baina eskuekin jolasten dela. Futbola eskuekin horrek ez du zentzu handirik. Ba, entzun hau, historiako lehen automobil lehiaketa kronometratua egin dute Frantzian. De Dion kondeak antolatu du, eta ibilbidea Paris-Bordeaux-Paris izan da. Zaldirik gabeko ibilgailuen eraginkortasuna frogatzeko antolatu da, eta 1200 kilometroko ibilbidea izan du. Irabazlea Emile Levasseur izan da, Panhard Levasseur autoan. 48 ordu eta 42 minutu erabili ditu bataz beste 25 kilometro orduko abiaduran. Erotuta dabil jendia, Eta duela hilabete batzuk, Parisko Industria Nazionalaren sustapenean Lumière ganaiek zinematografo izeneko asmakuntza aurkeztu zuten. Makina horrekin mugimendua jartzen diete irudiei, eta esaten dute film bat egin dutela. Tira, gu ez gara erotu eta zuek ez duzue denboran atzera egin, naiz eta askotan nahiko zenuketen. Ez da 1885 urtea. 2020 urte zoro hontan jarraitzen dugu, baina gaur omenaldi egin nahi izan diogu historiako une garrantzitsu bati. Duela, 125 urte, Lumière ganaiek historiako lehen pelikula proiektatu zuten. Zehazki, martxoaren 22an egin zuten lehen emanaldi hura. Baina dakizuenez martxoan ezin izan genuen ospatu. Ez, eta horrexegatik guk aitzaki bat aurkitu dugu. Auguste eta Luis Lumière urrian jaio ziren, bata 5ean eta beste 19ean, gaur 15 da. Beraz guk tarteko bat, data bat bilatu dugu eta gaur ospatuko dugu zinemaren festa txiki bat. Hasi baino lehen, historialariren bat entzuten ari bada barkatu, mesedez, arren, eta favorez. Zehaztasunari eusten saiatu gara, baina ziur daturen batekin hankasartu dugula. Dena den, gaur Lumière anaiak zinea 19. mendeko Paris omendu nahi izan ditugu, eta horregatik lehen film emanaldiaren bertsio musikatua egingo du, eta gurean izango da nota hauek eta piano doinu hauek sortu dituen Iñar Sastre.
inar sastre elkarrizketatzeko aukera izango dugu, baina lehenago Maria Romero Laspiurrek 19. mendeko Pariseko moda aztertu eta azalduko digu. Garai hartan, lehen filmark ikusleak liluratu egin zituen, eta askok guzti hori magia kontua zela esan zuten. Baguk ere gaurkoan magia gurera ekarri nahi izan dugu. Eta horrexegatik, Asierkidan magoa elkarrizketatuko dugu. Eta esan bezala saioa amaitzeko, La Sortie de Lucien Lumière à Lyon ikusteko aukera izango dugu, ez galdu. Urriak 14 ditu gaur, 1985 urtetik gurera saltua. Osteguna da. Arratsaldean ongi etorri. Zuekin Oiana Maritarena. Kaixo batxaldeon. Goiuri ezeiza. Kaixo. Eta mikrofona irikitzen badiogu prestakago gurekin, Maria Romero Laspiur atxaldean. Ui, betiko moduan ari gara liatzen. Ara. A ber, Maria... Mila zortzireun dela lauita magustean ere arazo hauek, Bueno, Arazo beti. Ez, lase, ointxe konponduko dugu. Bueno, Maria, atxaldeon zuri ere, hemen izketan ari zaizuen Iñigo Asensio da, bigarren kafea martxan dugu, arratsaleko 4 eta 7 minutu dira, eta gaur urriak ez ditu 14. 15 ditu, naiz eta espazio temporalaren koordenadetan gu ere nahiko galduta gabiz. Beno, arratsaldean guztioi eta ongietorri esan da bezala, gaur bigarren kafea berezia dugu, azaldu dugu sarreran badugula alako ez dakit giro parisinoan aritzeko intentzioa, eta giro parisin hori edo paristar giro hori lortzeko, musikak beti laguntzen du. Arratxaleko 4 frantzian esaten dute bonjour edo bonsoir. Bonjour oraindik igual, ez? Bonjour, nik esango nuke. Ez darit, Ez dut uste. Ez? Bonjour, monsieur et madame. Bienvenue à la bigarren café. Nous sommes l'équipe de... Ez jarraituko frantzian. Naiz eta oso ondo dakiden. Oso ondo izinan. Ikusi da. Oso ondo izinan. Bueno, maite duten tartean murgildu beharra daukagu, uste dut Maria Romero Laspiur ondo entzuten dugula dagoeneko. A ber, Maria, kaixo? Ez da hemen zerbait gertatzen da. Bai. Baina soluzioari errexaztiot ikusten hori, uste dut, orentxe konponduko du, lasei. Esaten ari nintzen bezala, maite duten tartean murgildu behar dugula. Ez da egit, nondik nahi duzuen murgiltzen hasi, zein hasiko da, zeinik prestatu du, zeinik ez? Bueno, momentuan ingo dut, ez? Bai. Bueno, gogoratzen dizuegu zuen maite dut gurekin elkarbanatu nahi badituzue, WhatsApp bitartez egin dezakezuela. 688 7 telefonoan. 688 7 Maria Romero Laspiurrekin hitz egingo dugu Parisko 19. mende amaierako estetika eta arteaz eta modaz eta diseinua gauza askotaz. Beraz, horren inguruan ere gurekin parte hartu dezakezue. Asierkidan magoa izango dugu, Oiana, galderak berari egiteko aukera baduzue. Guztia, gure sare sozialetan eta baita, noski, telefono bitartez, WhatsApp bitartez, SMS-ak bialdu nahi balima dituzu ere, guk jasoko ditugu, 688 7 5 Eta izue gertatzen SMS bat jasotzean, hola, iaia etxera postal bat iristen beneko sentsazio hori, zerbait oso vintage gertatu zaizuela?
Ez, iristen zaizkit Publizitatea. Horiek ez dute publizitateko. balio. Horregatik, Bai. baina ez da... Askoz gehiago ez zaizkizu Hori da. iritsiko edo bai. Bai, tarteka Orduan, bai. iriste zaitenen pentsatzet, izangoa berriro Holako bat. publizitatea. Jo, baina bai. ze sorpresa norbaitek bialtzen duzunen SMS bat esaten, kaixo zen muz ez Ni dakizu. badaukat lagun bat, Normandian bizi dena, eta berak ez dauka WhatsAppik, eta beti, hola idazten. Nire Madrien bizian bilamanako lagun bat ere, alaxe bizita, WhatsApp gabe. Baina neri gero erantzuterakoan oso motz gehatzen zait, orduan e-mail bat erantzun behar diot, eta kriston txapa sartzen diot. Bueno, aiz Bai. ez da teknika txarra. Bai, ze hor motz gehatzen zait hor mezutxo txiki horietan. Ja, gertatzen da, bai. Bai. Baina ez dakit nik gustatzen zait. Badu garai bateko zerbait, ez? Nik gogoan dut, deigalduekin ere, bazegoela kiku bat egiteko joera, ez? Kaixo. Kaixo, mena. Kaixo. Bai, nik uste deigaldu bat zala, kaixo, bi deigaldu jazan. Zurekin dantzatu Kafetxo nahi. Zina beste hori, zurekin dantzatu nahi. Ez dakit. A ber, kantatu gehiago? Eske, nazten nahi naiz bi, eta biek letrantzeko dute. Esango nuke bat bidertzean nena dela. Zurekin, bueno, no sé. Zurekin dantzatu nahi nuke da. Hori, bidertzean. bai, ez? Nahi nuke. Bilatu. Hori da, oso polita da, hau. Ikustezu ze Ui, ba, ez, egiten hau ez maite da. duta ez esateko. Bai, ez da? Beti- Beti hortik beste Ez bidetxo bat daukanen hartzeu. ezer pentsatuta. Ez badauka maite dut apesa bai. dut. Ah, Zuen zain egon, baino, Ah, aizue, izketan egintzen gustora. bai, Ze, ondo, ondo. ni preliminarren zalea naiz, ez dakizuek. Bai, aizue. Egia esan bai. bai. Jo, Men nasako Oso, hor gainera. pim-pam-pun, ez? Ez, Piskat pim-pam-pun, aurrekoa. piskat heteronormatiboa, ari Bai. zaizue gehatzen hau, Zurekin dantzatu nahi nuke Zure oinak ezin bestela Zapaltzeko beldurik gabe Zurekin Tonino Rez albunetik, orain abeslari bera eta konposatzaile bera duen Imanol Ubedaren proiektu berriaren izena bera zuen disko honek, olako lotura bat, edo horrako spin-off moduko bat, egin zuen Tonino Rez sortzerakoan, eta Tonino Rez hartatik zurekin dantzatu nahi nuke. Oso ondo, nik buruan manu nahi. Ez gero badao beste kantu euskaldun bat, ez? Zurekin dantzatu nahiko nuke edo zein herriko plazetan olako zerbait, ez? Beste bat baina- Hola da? Ez dakit? Bai. Baina hori da, Ja, ez, niri ere torre zei, baina ez dakit, nazten ari gehan ikuste da. bueno. Furor. Bai. berriz beldurrik gabe Zurekin dantzatu nahi nuke Rock and roll bat gau ilunean Zurekin gustora ekingo nuke Segituan konponduko dugu, Mariaren mikrofono hori. Ze azkar amaitzen diren kantu honak. Bai, Oh. holakotan, ez da? Bueno, maite duten tartean murgiluko Bai. gara ba, Mhm. eta oian azuri dagokizu guztionekin hastea. Jo, egia esan, hola, perrisko giro hortan gaudela, ez zait okurritzen zerbait egokia hortako. Baina, bueno, botakoet, Nora Zioze. zaizula. gogorarazi ditez, jem edo olako Oh, zerbait esan beharko zutzen. nukela, baina ez zai bururatzen Hori jarri beharko olakoik. genuen. Bai, baina gaur ez zai Zutzen. bururatu. Orduan pentsaudet, nei askotan gertatzen zait, nik nire ozkailua etxia nahiko hutsa ukitzen dut. Eta askotan gertatu, gaueko 10etan iritsi, eta buf, ez dute zer eukiko etxian afaltzeko, azkenian atun lata bat iriki barko, eta maite dut ozkailua iriki eta ikustezunean. Ze ondo hau daukat afaltzeko. Momentu hori salbatzen dizuna afaria. Sorpresa Bai, hori. sorpresa hori, bai. Ez Mm. dezunean espero, eta hortxe da ze. Bai. Eta nondik azaltzea, bai? Bueno, ez dakite esan edo aurreko unekua, edo baino aztuta zeneukan horietako zerbait, edo arrautzaren bat hortxe ustetzen nahi ongo zena. Horako zerbait. Bai, Vale, bai, maite dut zure maite duta. bai. Identifikatuta sentitu Gehiagitan naiz. gertatzen zaita kaso. Baina, bueno. Nik nire maite duta, ez neukan pentsatuta, baina goin hartu naiz, bazkal orduan pasa zaiten gauza bat maite dela. Mm? Maite dut, beste pertsonetaz hitz egiterakoan,
emozionatzen diren pertsonak. Ah, Hor badago goxotasun bat, gaur gertatu zait, Norbait bazkaltzen ari emozionatu da. ginela, eta ikusi ez pertsona bat, beste pertsona baten inguruan hizketan, eta emozionatu egin da, pertsona hori gogoratzen ari zala. Eta maite dut, momentu hori. edo- Kuba giroan zen? hartu zara zure bai? Bai. Ze polita. Elkarrekin bazkaldu dute. Barkatu Jana, zuk ez duzu gurekin bazkaldu berandu xamar iritsi zarelako? Bai, baina lanian enbilen, Oh, jo, gu ez. Gure bazkaria lan bazkaria izan da. Pentsa nolako izan den bazkaria, horrez gain gatatu zaigula, duela 4 urte, Sarrion Handiarekin egon zen antzerkigile eta pedagoga eta pertsona batek, eta duela jo, Kubara joan nintzen eta sarrirekin egon nintzen, ez? Eta nik uste edo zein euskaldonei norbaitek esaten dionean, Kuba joan nintzen eta sarrirekin egon nintzen, sarrirekin egon zara, ez? Ja. Eta bera Madrid Kontatu. edo. Bai, ez den ez dut kontatuko. Ez, sentitzen dugula, kontatu. Hori da, sarrirekin. sentitzen dugu hori, ez Kontatu, kontatu zemuz sarrirekin, bai. Hori gertatzen zaigu. Nik uste dut orain, bai entzungo dugula Maria Romero Laspier. Kaixo, Maria. Kaixo. Bai. Vale. Eta ez dugu ikusten, entzun bai, baina ez ikusi. Ez da egin nola egingo dugun hori. Itzalita piztu horrelako gozak egiten dira. Denok egin dugu, Bai. Eta ordenagailuak egin, eta zematetan. Maria, zure maite dut apresatu alduzu? Bai. Justo ontzen gainera bi okurridu jata, ez? Bi? Bi. Venga, utziko dizu, biak esaten, Biak esaten. nahi baduzu bai. Vale, Bestela vale, zeko vale, gai. vale. Vale, biak esango ditut, vale. Bibia en plan pixka eta inoranza. Osea, lehengoa da, jutia kaletikan, ez nigo gogoratzen nahi, Bartzelonan bizi nintzenean, eta asko gustatzen jatala, eukitzia denboratxo bat, eta jutia paseatzen kaletatikan, fijatzen bertako eraikuntzetan. Azkenean Bartzelona daka arkitektura oso berezia, ensanche guztia, xampla guztia, da modernista, edifizio superpolitxak, eta gero sartzen zara gotikora, eta bebai, fiskat guztiz desberdia, baina oso politxa, borne, gotik, eta hori dana bebai, dia kallejoi txikitsuak, eta danetan dago zerbait berezia, xarma berezi batekin. Eta asko gustatzen jatan eukitzia tartetxo bat eta paseatzen jutia, iritikan. Gaina askotan ez daukazu sentsazioa oinez goazenean kaletik lurrera begiratzen juten gala, ez? Eta ikusi beharrean zer daukagun. Edo prisaka, bai. Eta azkenean, ez dakit, ontsen iruditzen jata, ez dutela ditzen hori Donostin. Gutxitan ditzen dutela hori Donostin. Ba, Donostin ere adibidez, badaude oso eraikin politiak, garai batekoak, eta... Baina igual ez dakat denborarik. Bai, izan ere. Atera biako denbora. Hori da. Gainera ontzen COVID-aren asunto horrekin, hori behintzat inan logo. Pasio behintzat inan logo. Orduan, hori biako dugu. Eta bigarren maite duta da, justo aste honetan ikusi nuen berriro Midnight in Paris pelikula. Bai, gaurko gaia pixka bai lotuta zegoan ez da hori dana. Eta, konturatu nintzen, faltan botatzen edala pila bat, jaietara jotia eta dantza itxia. Dantza itxia, hastingo jata dantza itxia. Eta, bai. Dantza itea adibidez horrela. Bai. Hau esan nahi nuenik lehen. Bai. Tikitxia antzaten nahiko nuke, bai, naztetan erien. Bai, hori faltan botatzen da. Nik uste ja hastingo jakula dantza itxia. Nik uste hori iztalazten, ez? Barruan dara magun zerbait dara, ez? Bizikletan ibiltza bezala. Bai, ezakit. Baina nik ere esan gogo handia daukat, hortako. Bai, edo kontzertu bat, derbena bat, ez dakit. Bai, erromeri bat. Desberdinak izango dia hasieran alarea gaian, ez? Maite dute izan berren, ez dugu maite egoera hau. Ez digulako guzten dantzatzen. Bai. Ez dakiz egin dugun gaizkiz, dantzatu ezakegu, urrun txamar balin badare, ez? Eta baina, nik askotan esan den, nik distantzen dantzatzekoa naiz. Nik hori esan izan dut. Nik hartuti dantzan ere ikusi zaitxut egin, no? Bueno, hori ere bai, baino. Bueno. Bueno, nik ere badut nire maite duta, ez pentsaen. Izan ere, izatez, maite duta aldatzen ari naiz, oraintxe. Bai, nik banun buruan maite dut bat, baina lagun batek idatzi dit eta maite dut hori aldarazi dit. Ze esan dit, bilatzen ari zen abestia urtzen tikirixia dantzatu nahiko nuke, kaixo da. Baina konturatu naiz WhatsApp horren gainean, bazegoela beste bat,
eta jartzen zuen, kafearen nazioarteko eguna, noizko kafe bat, urriaren batean idatzi ziten, Eta eta erantzun gabe. Zenun ikusi. lauak eta Bueno, laurdenetan bueno, idatzi ziten, ilusio handi egin zidan saioan gunden, saioa bukatu zen, beste zaizen bat WhatsApp sartuko ziren, eta seko aztutan egon. Wow. Bai. Eta Oso gaizki. nik ere nahi dut berarekin kafe bat hartu. Beraz, nire maite dutak gaur da, WhatsApp bat idatzi kafe bat hartzeko, zuk idatzi ez, eta aserretu beharrean, handi demoratera berriro idazten izutenean, goxo esanez. Nik ondo ezagutzen zaitut, eta naiz eta desafinatzen ari zaren, eta ritmoa, eta ezer hori ezten, bilatzen ari zaren abestia. Hau da. Beraz, nire maite dutan nahi erantzako. Muxo handi batekin, eta kafearen itzordoia beste momentu baterako ziko dugu, hau zuzenean oso gauza intimoa data. Bueno, programa dagoeneko agurtuta, gure giroa eta tonoa gutxi gora bera azalduta. Gure burutapenak mai gainean jarrita edo entzularen belarrietan behintzat kokatu ditugu. Eta aurreratu dizugu gauza batzutaz behintzat hitz egin behar dugula gaurkoan. Gauza pila dauzkagu kontatzeko. David Perez Sañudorekin ere ariko gara, Patricia López Arnaizekin, Ane pelikulari buruz ariko gara, Xerkitam izango da, Iñar Sastre izango da, programa txarra daukagu, eta hasieratik hasi behar dira gauzak, eta Maria Romero Laspiurrekin 19. mendeko Paris hortan murgilduko gara, gaur Lumiera Naiekin egiten ari garen omenalditxo edo auto opari honetan, eta Belle Époque giroan murgildu behar dugu, Paris industrializazioak izandako eragin hartan, dagoeneko prozesura pixkate gaindituta, eta ze Paris zegoen Maria, 19. mendearen amaieran, 1885 urte hartar egin dugun bidai hontan, ze topatzen dugu? Garai hartako Paris zan, kulturaren, Europako epizentroa, ez? Eta, munduko epizentroa, bai. Momentu horretan, gauza guztiak gertatzen ziren Parisen. Margolariak Parisen bizi ziren, idazleak Parisen bizi ziren, diseinatzaileak Parisen sortzen ziren, ikasten zuten, eta gainera hori industrializazioak eman zion botere asko Pariseri. Erakusketa unibertsalak sortu ziren, egin ziren, lehenengo usteot 1867 urtean, eta bigarrena 1889 eta 1919 eta 1909 urtean. Bai, 1909 urtean sortu zen, inauguratu zuten metroa, eta aurreko urtean Torre Eiffela. Erakusketa unibertsalean, bai. Eta, hor juntatzen ziren, danetarik, arkitekturako, artea, arkitektura, industria, gastronomia, pixkat danetatik. Eta horren mugitzen zeban pila bat diru, pila bat jende, eta azkenean hori egiten zeban garrantzia handia aukitzea egiten zen iria edo. Eta hori, eta Parisen zegoen ambiente pila bat. Esaten dute, modan emakumeak aldatzen zirela 10 aldiz, erropaz, egun baten. Goizeko erropa, eguerdiko erropa, eguneko denbora desberdinetarako erropa desberdina zekaten. Garrantzia handia zekan janskerak eta ematen zen irudiak. Garai hartan arropa garbitzea eta etzan ainaresa izango, ez da? Egia da. Imagina ze armairu. Ze armairu bazuz, claro. Bueno, ez zela garbitzen egin beste gaur egun moduan. Eta, gila da, industria zegoenez, supongo aurrerapenak egongo zirela. Urkorrontea ez dakiteltzen zen ondigan etxeetara. Baina elektrizitatea zegoen. Enuke esango ez, 19. mende bukaeran, ura oraindik zen helduko, ez? Alkantariak eta hori bai, elektrizitatea bai, baina urena ez da. Entzulek argitu dizagutela, norbaitek baldaki. 19. mende amaieran ur korrontea etxetara irizen ote zen, gizen, norbaitan baltzen, eta baldin bazen konta ditzagula. Bai, eta garrantzi handiko zerbait da, bai, moda inguruan, hasi zirela lehenengo aldi sortzen erropak produkzio handietan.
ez diren egiten ja enkarguz, baizik eta ja egiten ziren produkzio handiak, eta erroparen kosteak bai merkeagoak ziren. Hori izan zen aurrerapen bat bai, jendeantzako eta jende askok eskuragai ukitzeko erropa lehen ezekana. Bai. Aurrerapen nabarmena. Eta horregatik igual, supongo, erropa gehiago ez dekatenez, aldatzen zirela gehiago. Baina ez eramatzaten erropa zen, volumen handikoa, kapa pila bat eramaten zituzten. Ez dakit ikusi dozuen Moulin Rouge pelikula. Bai. Moulin Rougen ikusten da, eta ikusten dira zelako jantziak. Ez, gero txapeletan, txapela handiak, lumekin, batzuten, irakurri dut, batzuten txori, zekatuak. Ipintzen dituzte txapelen gainean. Osa, ornamenta top. Bai, denetarik. Bai, eta... Diskretua bintzat ez? Diskretua ez. Eta korseak. Garai hortan bai, ondiokan korseak zegoazen. Arropan eta gizartean. Bai, pixkat bai. Bueno, hasi ziren emakumeak pixkat beran karakterra ateratzen eta libertateen gaitxik borrokatzen. Bai. Lehenengo borrokak industrializazioarekin batera etorri zian. Eta bazeuden artistak garai hortan idazle batzuk eta artista batzuk mutilez jantzten zirenak. Izon itxurarekin. Bai, protesta moduan. Baina generalian, emakumea juten zian korseakin eta kurbak ondo markatuz. Eta, bueno, gero, zegoazen bai, kabaretak. Moulin Rougekin, holan zerikusiakin. Bai, kabareta zegoazen. Eta kabaretetan, zegoazen emakumeak, prostitutak. Garai hartan, zirena bakarrak erakusten zutenak, hankaren zatitxo bat. Bai, beste guztia, denak tapauta. Denak tapauta. Hala eta guztiz bai, gonak altzatzen zituzten, baina gonen azpiak pololuak eramaten zituzten. Bueno, momentu horretan zerbait sexia izango zen, baina oso sexia ez zen pololuak ikustia. Bueno, gaur egun ez izango. Ez, gaur egun ez. Santo Tomasetan akaso igual. Bueno, hori, ez da egit, kultura kontua. Nik gure jantzi tradizionalei ikusten diet. Emakumezkoen jantzi tradizionalei, gaur egon gainera hori egon da ez diseinu aldetik, Artzai Andre jantziaren olako errevoluzio eta, bueno, pixkat, bere funtsesko izakeratik urrunduta balin bada ere, lizentzia kreatibo handiarekin, dirutzeit oso jazkera ederra dela. Bai, politia da egia esan, A ber, politxa bai. Sexia, hori ez dakit. Bueno, sexia zer den ere bakoitzak. Ez que zer kulturala dela zerbait ez nahi oso. Baina hori da euskal dantza bezala. Nahi euskal dantza oso erakargarri egiten zait. Nahi suelto dantzatzen ikustea gazte kuadria bat bateko plazan, hola, pesoak ondo altxata ez, gaztetasunaren, indarraren eta dakizunaren ez, erakusti horretan oso dantza oldarkor, trebe, sendoa iruditzen zait, fandango eta harinaren, bai, nik ala ikusten dut, nik ala bizi dut, Bai, bakoitzak ez. Iruditzen zait, badagoela hor erotika bat, dantzan. Bai, nik egia esan mutilak hola hartzaiez jantzita eta nik ere erakargarri ikuste. Bai, nik bai. Bai, hori ere egia da, bai. A ber, bai, baina gure kultura da. Gure kultura da. Hori ere egia da. Depende nora zoiaz, eta ikusten dozu olako zerbait, ez dala zure etxeko oitxura, ez dakit. Ez? Galetu bako dugu kanpoko egia. A ber, kultura eta giro kontua da idez. Ez du musika bentuten ari zaretela? Adoka. Denak eduki dezake bere puntutxoa, ez? Azkenean jartzen badeaz. Hombre, eta gainera daka nostalgia puntu. Eta horrek asko egiten du. Azkenean nostalgia horrek betitana erakargarriagoa egiten du. Hori izaten dute Midnight in Paris pelikulan. Bai, bueno, eski hortaz doa, ez, pelikula. Konbertsazioan komentatzen nahitu gana, badago konbertsazio bat protagonistak, Marion Cotillardek esaten dula, nik ez az bultatu nahi 20. hamarkadara, eta esatio beste protagonistak baina zeatik ez da, eske, oraina da, eta orduan aspergarria da. Eta beste protagonista 2010etik dator, eta esateo, karo, ez da bat ere aspergarria, baina esken niretzat ez da oraina. Zuretzat aspergarria da oraina dalako. Eta behak bueltatu nahi du,
Lumierren Garaira. garaira, Bai, bai. epoka hortara. Bai, gerra baino leheneko garaira, ez? Osa, gero lehenengo gerra Claro, mundiala hori izan da, ja. gero... Entzun. I'm Mr. Bathtub Gin. What do you do? Me, I'm a writer. What do you write? Right now, I'm working on a novel. Oh, yes. I'm Zelda, by the way. All right. Oh, Scott? Yeah. Scott, Guess come what on is here. it, sweetheart? Here's a writer from where? California. Bueno, hemen ari dira elkar ezagutzen pelikulan, ezta? Bueno, hor topatu dira Hemingwayrekin, ez? Bai, Hori da, Fitzgerald-zen. Hemingway, Fitzgerald, Bai. Bai, hoi da. Bai. Scott Fitzgerald and Scott and Zelda Fitzgerald, the Fitzgeralds. Isn't she beautiful? Yes. Yeah, that's a coincidence. Zerak engantzatu gintuen pelikula honek norri batean, ez? Bai, nik uste dut daneri gurtze jakula, ez? Pentsatzea, egoten bazan beste garai baten zelan biziko zan, ez? Edo zen garaitan. Edo zein, bai. Dana idealiza dutzen dugu gure buruan. Eta, bueno, hori, azkenian, ba, igual jaku, ba, txikitan esaten, jo, nire gurasoa bizitzuten da, 80. hamarkadan eta 70. hamarkadan ez, movida hori bizitzea, Ja, nolakoa izango zen. nolakoa izango zen, ez? Diktadura batetik atera eta bizitzia, ba, zelandan, ba, derrepente libertadiak eukitzia, ez? Bai. Eta, jo, itxen zestan, ba, atraidu itxen zestan pila bat ideia horrek. Eta pixkar, bueno, ba, hemen da antzerako zerbait, baina 20. Bai. hamarkadarekin. Eta, lehen, ba, 19. mende... Bizi pixka bat ere, no? Eta musikaren eta girorren atzean estetika oso bat jantzitegiarekin zerikusia duena, Maria, baino, bueno, ba, modatik aratago ere, pinturan, arkitekturan, hainbat esparrutan ere ikusten zena ez edo eragin zuzena zuena. Bai, bueno, nik uste dut danan nahiko lotuta zegoela, ez, garai hartan. Esparru guztietan inspirazio handia zen naturaren formak eta forma organikoak. Eta, bueno, lehen kabaretarekin berba egiten gauzela eta asko, bueno, frekuentatzen zeban pertsona bat zen Toulouse-Lautrec pintorea. Bera margolaria zen eta kartelista. Eta, bueno, garai hortan bai, lehenengo aliz agertzen dira lehenengo publizitatearen lehenengo pausoak, ez? Karteleriak eta anuntziatzeko sortu ziren hori kartelak eta hori da. Eta Toulouse-Lautrecek pila batek kabaretetan eta ibiltzen zen eta gabeko giroa margotzen zuen eta bai egiten zituen kartelak anuntziatzeko kabareten programazioak. Eta, bueno, oso famatua zen garai hartan, eta beste pintore batzuen kontra, berak saltzen zeban momentuan obra guztia. Ez da, igual adibidez, Van Goghek esaten zeban, beran bizitzan ez zuela saldu ezer, ez? Bera nahiko famatua zen, fama zuen eta horretaz bizi izan. Gau Parisinoan ere bazuen bere eragina. Ez dakit Midnight in Parisen agertzen dan Toulouse-Lautrec agertzen da. Ez topo egin bardu, ez? Moulin Rougen bai agertzen da. Bai, kabareta agertzen dan toki guztira. Gau txori xamarra bazen eta... Bai, nik uste bai ez. Eta gainera, beran itxura zan nahiko berezia, bai, oso txikia zan. Bueno, 1,52 pintzen dago. Ez dakit pelikuletan itxen dute, tipo enanito. Ematen dago enanito. 1,52ko... Gizon bat nahiko txikia bada, ez? Bai, txikia da, baina... Pelikuletan esageratzen dute, bai? Pila. Ematen dago, bai. Ematen dago hori, enanito badaela. 1,52 bai, txikia da, baina ez hain beste. Txikia ematen du pelikuletan, bai. Midnight in Parisen azaltzea, mai baten eserita, ez da bai datzen, aber Pariseko epokariko berena historikoa zein izan den.
Bai, eta esaten dute momentu horretan gainera ez dala garai kreatibo bat. Hoi da. Orgoa. Da, gero esaten dago bestiak, ez? Protagonista Marian Cotillarrek. Zela esan dute hori. Momentua honi da, baina. Eta bai, eta hori, gainera beran bizitza, nahiko alkoholarekin garazoak izan zitsuan, sifilisen garrangaitzik hil zan, pixkat, gabeko munduan nahiko sartuta zegoen. Baina, artista garrantzitsua, gainera hori, garai hartan bai, fama handikoa momentuan. Eta bai, eta forma organikoekin, kabaretekin, eta hori dana, bueltatzen nahi modara, zehaztin jatazatia, Chanelen pertsonaia. Chanel pixkat berandutxoakoa da, baina da aldaketa egiten duena modan, ez? Kentzen duena korsea, frakak lehenengo aldiz, ipintzen dituana, soinueko solteak, hori, 20. hamarraldian, ez, Midnight in Paris agertzen dana, ja soinuekoak dira motzagoak eta solteak, ez? Charlestona dantzaitzeko. Eta Chanelek egiten zuen lan, beran hasieran gaztetan, kabaret baten abesten. Bai? Horregaitxik deitzen jako Koko Chanel. Koko zan abesti baten gaitxik kukurruku edo ez dakik kokun. Zerbait horlako zerbait apodo hori pinez ziotela. Kokoriko. Kokoriko esaten zuen abestiak eta horregaitxik deitu zioten Koko. Bai. Interneten bilatzen baldin badozue agertzen da. Ziona? Bai. Gabriel Foge, beste garaiko artisetako bat, eta kasu honetan bere do menorreko elegia, ari gara entzuten. Koko Chanelen izena ere, Gabriel da. Bai, Bonher, hori bai. Lotura biztan. Gure giro paristar hontan jarraituko dugu. Gaur, menari gara, aipatu dugu programa ziran, oraintxe guentzuten hasi zareten ontzako, gaur Lumiere Anaien lehen proiektzio hartatik, edo behintzat lehen proiektzioetako bat izan zenetik, ze hor badago eztabaida handia eta munduko beste hainbat lekutan ere zinematografokoaren antzeko tresnak garatzen hasiak ziren, baina tira, beraien momentu hura izan zen, 1985 urtean, hainbat puntutan egin zituzten proiektzioak oso zientzia giroko elkartetan eta bar, eta lehenengo aldiz mundura beste momentu batean erakutsi zuten, baina guk baliatu dugu, janak gero aipatu du, ez? Beraien urte betetzeak 5ean, 19ean, urrian izan ziren, beraien jaiotze egunak, eta hor tartean 15 aukeratu dugu, beraien omenalditxo hau egiteko, eta gero Iñar Sastre izango dugu gurekin. Horrexegatik gaur, Maria Romero Laspirari zaigu, hain 19. mende amaierako eta justu horrosteko Paris hartan murgilduta. Artetik, arkitekturatik, modatik, gauza asko uztartzen zirelako gara jortan. Bai hori da, eta azkenean hori dana, zegoazen lotuta. Eta lehen egon garela komentatzen maite dutenkin, nik asko maite dute bai, hori da, modernista, arkitektura modernista, garaiko arkitektura. Eta, guztiz gainera berria momentu horretan. Parisen holan arkitekturaren barruan garrantzi handikoena garai hortan Hector Guimard zen, eta garai hortan zegoen eraikitzen Parisen Castel Beranger. 1980 urtean hasi zena eraikitzen. Eta berak lehenengo aldiz sortu zuen edifizio bat non argia sartzen zen modu baten leihoetatik etxe guztia iluminatzen zuena. Holan elektrizidadea ez da inbeste hori. Bai, berezia hori. Lehenengo aldiz, hori, argi leihoek garrantzia zutena edifizio baten eraikinean edo diseinuan. Eta guain askotan bilatze dugu etxe bilatze biltzanen. Argitasuna nahi dut. Bai, eta izatez batzutan bilatzerakoan, justu kontrako, argigabeko etxe bat gure helburuetatik deskartatu ere egiten dugu. Eta oso berezia dauka etxe honek ataria.
Ez? Bai, bueno, beti garaia hontan modernismoan ornamentazio handiko portalak, atariak Bai. egiten zian. Ez dakit, nik uste hori aldak, etortzen zen jendeak hasieratikan ikusteko itxarongo ziena, ez? Etxeetan egongo zena, ongitorri on bat Bai. emateko. Bai. Eta bai, Bartzelonan nik adibidez, amikzen zenean, pasada zen, zegoazen portalak. Osa, ziren, baina benetan berezia. Nego gogoratzen nahi bat, ontzen ez nahi gogoratuko kalea. Baina Muntaner eta Aribau artean, kale hortako kale batean, sartzen zinean, eta zan tipo Alicia en el País de las Maravillas. Osa, farola batzuk, forma organiko batzukin, baina portal barruan, eta gainera karruak sartzeko egiten zituzten, orduan portalako saundia zira, eta oso zabalak. Eta sartzen zinean ara, eta zan pasada, nik baten ikutut neban timbria bakarrik sartzeko eta ikusteko. Zan neban nahi, laugarren pixukoan nahi sartuan nahi. Eta, bueno, sartu nintzen, igo nintzen, azten zenean gora arte, friki absoluta. Baina, binetan, oza, zan pasada bat portal hori. Donostin aurkitu duzu horrelako beste ataririk edo? Badauz. Justo Buen Pastor alde horretan, pila bat eraikuntza modernista dauz. Dela den da? Dela Reyes Katolikos zen arropa den da. Bueno, goiko edifizio horrek daka leio batzuk superbereziak eta benetan politxak, oso handiak, holan forma organikoekin borobiltsuak, ez direnak ikusten gehienetan. Arreta eukitzeko, ez? Eta hor, inguru horretan portal pila bada, osmargotuak, eta kanpoan ornamentazio handiakin. Nire eraikina, Donosti galdetzen jo, Donosti bizi delako, Bai. Nire eraikina adibidez oso berezia da ataria, baino berandugo beste garai batekoa da. Ni bizi naiz Gorrosen eta eraikin hori hotel bat izateko sortu omentzan bere garaian, eta orduan dauka oso igogailu berezia, timbreak barruan, porteria, zait ezagutzen duzun. La Casa de los Solteros deitzen zaiona edo. Bai, zer da, justo en los da... Hoxe, bai, eta atari hori ere berezia, baino karo ez da ornamental. Fijatzen nahi pila bat, hauza hauetan. Anerrota entzuten ari da, eta idatzi digu, oso aproposa dela, Pariseko museo bat, Musée des Arts Forains, dela Museo de las Ferias, erderaz, Parisen da ona, eta ikusten nahi argazkik, eta denei gomendatzen zuet sartzea, eta ikuste argazki. Eta museo da, edo zerena esan? Da, museo pribatu bat da, mundu magiko batzen sartzea bezalakoa da. Da feria eta espektakuloen munduari buruzko museoa. Eta oso kabaretero, oso magiko, oso polita. Bai, ezkane hori justo Parisen bizizan, eta justo gaur gauza asko ikusitxun berak esan, ni baino gehiago, ni Parisen egondan hau lau aldiz, baina ez dut ezagutzen hain beste Barcelona edo Donosti. Portalak ondikoan ez ditxe kontrolauta. Bueno, inbarko dugu tur bat. Ez duzu timbrerik jo oraindik Parisen. Nahi izan hain frikian. Baina, bueno, igual, ontzen COVID-an egin asunto honekin, usten digutenean bidaiatzen, jongo gara eta ingo dugu frikadaren. Bueno, esan dugu lehen asierkidan magoa gurekin izango genuela. Gaur badugu, Lumière anaien ekitaldi edo proiektu historiko horretara salto egiterakoan magiarekin alako lotura zen momentu hartan, irudiak mugimenduan ikuste ark bazeukan magiatik, bazuen ez bakarrik magia emozionalki baizik eta bazirudielako ura gerta ezina zela, eta gainera gero aipatuko dugu inarrekin ere, baina garai hartan ikaragarrizko erreakzioa izan zen, jendeak trena gerturatzen ikusi eta beldurrez sentitu zuelako ura, ez? Beraz, asierkidan dagoeneko gurekin dugu estudioan, etxeri da bere tokien, eta orain maskariak entzea badokazu asier lasai, eta segiton izango gara berarekin, baina oraindik Mariarekin, azken txampan murgildu behar dugu, aipatu ditugu hainbat gai, aipatu dugu arkitektura, moda, pintura, eta bizigintzan hortxe, azken gaiari heltzeko. Bai, bitxigintza, nire esparrurara maten pixkat gaia. Nire bitxiak, pila gorrotzen jataz, eta zer ikusia daka pixkat arkitekturarekin, ze garai hortan, bitxigintzak forma oso organikoak zitsuan, eta oso ornamentatuak. Belarritakoa, brotxeak, koiarrak eta hori dana, askotan, eramaten zuten naturako
irudien formak. Adibidez, libelulak, lorak, bueno, gero bebai arpegiak, emakumeen arpegiak, ule risatuarekin moduan. Eta garai hortako holan bitxi diseinatzaile famatuena René Lalique zen. Bera zen bitxi diseinatzailea eta bebai vidrioarekin egiten zuen lan. Orduan egiten zituen bebai perfumeentzako fraskoak. Bai, gaur egun uste dut berak sortu zuen perfumen marka ondiokan egiten sortzen dela. Baina, bueno, bai, bitxiak bebai dia guztiz, bueno, dia pasada bat. Noiz baiten lortzen baldin badautu, lako bat eukotzian eretako. Nere mutiak edo, oparitzen dez. Noiz baiten olako zerbait. Ez da egiten zuten ari zaigun, baina... Olako nere vitrinan ipintzeko zerbait. Azkenean emerren laspiurrasko, baina besteenak, jo. Ez bitxuta inbeste. Baina, bueno, bai, eta jo, egiten ditu egiten zituen bitxi pasabazianak eta hori dana. Eta gero, perfumeak bebai. Eta garai hartako, bebai, zerbait berria zan, sortu zirela lehenengo galeriak. Galeria, erropen galeriak, Osa, almazen handiak. Amarraldiz aldatzeko, ez? Nunbait erosi barko ezu, hori ere. Bai, eta sortu zen, edo eraiki zuten Lafayette galeria. Garai hartan. Bai, eraikina bai modernista da, eta bueno, bertan zegoazen, bertako garaiko diseinatzailerik onenetako lanak eta erropak. Bai. Ni txikitan gogoratzen dut beti Parisia jun eta Lafayettea jun beharra. Bai, ez dakit ohitura hori, bai? Bai, eske berezia zan. Bai, nik uste hemen ere ezken eukan, ez dakit, bai, baina... Eske hemen Espainia mailan ez da egon inoiz olako zerbait. Ze Inglaterra me bai badau. Bai, egia da. Baina Espainia non... Gazteizen bat zegoen, galerías preciados, gari batean. Baina ez da mantendu, oza, korte inglesa, baina korte inglesa ez da olako glamurosua, ez? Osa, Londresen badauz, Selfridges, Harrods. Lafayette ez dut bai badaula Londresen. Baina menez. Bueno, Pariseko Lafayetteek dauka azkeneko pixun balkoia hundi bat oso polita Parisa jute zatena gilotzeko gratis. eta goreio, eta opera eta dena ikustea, eta oso bizta politiak dira. Begira. Urrengorako apuntoko. Bai, gauza asko apuntatu. Bueno, Maria Romero Laspir gurean geratuko da, ezta? Edo joango zara, zer egingo duzu? Ez, hemen geratuko. Berdin geratu zara, ezta? Gero gero gurekin izango zara. Ja, hemen geratuko nahi. Ez dakit nora jun. Tolosatik anbolta bat emotera nahi jungo. Aizu, horrela esan da, etzegu bat ere guztatu esan duzun hori. Nola bat guztatu gata Tolosa, nire herria da bai, pixkat. Bai, pixkat bada. Pixka bada. Opari eskatu duzun hori Tolosarra da. Hori da. Bai, orduan. Ba, tira, aurrera egingo dugu segituan, Asierkidam eta prest daukagu gurean, baina lehenago kantu bat, Raila Montanen, You Are the Best Thing. Baby, it's been a long day, baby. Things ain't been going my way, you know I need you here. You clear my mind all the time. And baby, the way you move me, it's crazy. It's like you see right through me and make it easier. Please me, you don't even have to try. Oh, because you are the best thing. You are the best thing. You are the best thing ever happened to me. Baby, come a long way, baby.
I pray that you believe me when I say this love will never fade away. Oh, because you are the best thing. You are the best thing. You are the best thing ever happened to me. Both of us have known love before. Come on, no promising like the spring. We walk on out the door. Thoughts are strong and our hearts are kind. Let me tell you just exactly what's on my mind. You are the best thing. You are the best thing. You are the best thing ever happened to me. You are the best thing. You are the best thing. You are the best thing ever happened. Beno, Boiana Maritorena prest dugu arte eszenikoen itzordu guztiei heltzeko, guztiei, ez baina batzu bai, gauz asko gertatzen ari dira, eta astero esaten dugu ze poz ematen duen, agenda bete eta ikuste desategu, feneiz denera iristen. Baina, gaur horriak 15 dituela esan dugu, eta kutsitazu Bidia Isabel aurreko astean aurreratu genuen. Aipatu genuen, bai, prestrenua egin zuten Saroben, eta gaur egongo dira Arriagan. Eta estrenaldia egingo dutez, arratsaldeko 7:00 musikala izango da. Eta bueno, hola nik uste hola zehose divertigarria eta izango dela. Eta gaur ere badaukagu joan den astean izan genuen hemen gurekin bat jaialdiaren Bilboko jaialdiaren zuzendaria, eta gaur egongo da Porno versus Afrodita edo I Love Gorka Urbizu. Neri izenburua gustatzen zait. Bai? Bai? Kuriosoa da bintzat. Hori da, Maria Romero Laspiroan dago, kafea prestatzen, hazen dugu, bai. Bai, ez da, nik uste, bai, interesgarri izan daitekela. Hauek ere irabazi zuten erresidentzia egin dute bertan, eta gaur egongo da ikusgai, Arrobia eskenan, arratsaldeko 7:00, eta bertan kontatuko da gaztetxe batean horrela soinu banda bat, soinu proba egiten ari da, eta hor elkarrizketa ezberdina sortzen dira. Uste dut garai batean musikan aritutako jendea dela, eta orain seme alaba dituzte, orduan zalantza, beldurra, bueno, hola zehose interesgarria hori ere. Eta izenburua polita dauka. Biharko beste proposamenen bat, bihar arratsaldean Simplicissimus, egongo da tartean teatroarena Markina Xemeinen frontoian, gaueko 9:00, hau, begira, kabareta da. Ara? Humorezko kabareta, bai, gaurkoa proposa gaurko, bai. Eta kokatzen da nazien garaian, baina ez du nazien inguruko historia bat kontatzen, ez da horretan oinarritzen umorearekin egindako kabaret bat, eta ziur divertigarria izango dela. Eta bihar ere, eta hau politia irutzen zait, arratseko 7:00 Tuteran, Iruñako Jaso ikastolak egingo du irauli antzezlana. Jaso ikastolak urtero egiten du bere ikasleekin, dantza, antzerki, denan hasten duen ola ikuskizun bat bere ikasleekin, eta martxoan egin bartzuten estrenaldia, ezin izan zuten egin, eta hori Tuteran, izango ditugu bihar ostirala. Horrez gain, larunbaterako zerbait, larunbatean berriz ere izango ditugu Zaldi Urdina Usurbilen eta fadoak entzuten zituen gizona Aretxabaletan, beraien jirekin jarraitzen dute, eta Markinan ere izango dugu gurekin gero egongo den gonbidatua Inar Sastre Asier Zabaleta dantzariarekin. Eta eskiniko dute zehar piezan Asierrek bakarri dantzatzen du, eta elkarrizketa moduko badauka Inarrekin. Egunen batean, komentatuko digute zerbait, nik uste, gonbidatuko ditugu. Baina, proposa da gainera Inarren disko bat, lehen entzun dugu gainera bere zati bat, elkarrizketen edo konbertsazioen ingurukoa da, hain zuzen ere, lehenago egin zuen Illusions, Piano Improvisations, eta beste bat Beethovenen inguruko improvisazioak Dialogues izenazun, badauka bere aitonarekin eginako beste proiektu bat, Sastre artean, Alfonso Sastre, dramaturgoa bere aitona zelako, eta badauka joera hori elkarrizketetarako edo dialogotarako,
Bai, eta nik uste oso ondo funtzionatzen duela, ez? Oso poliki, nik lana ikusi nuen, eta bai oso ondo funtzionatzen zuen Asierrekin ere, eta Asierrekin behin baino gehiagotan lan egindakoa da gainera. Horrez gain, Donostian, asteburuan, Zuhaitz Gurrutxagak aurkeztuko du, larunbat eta igandean, futbolistok, lehengoan bi bazuek saioan egontzen ere aurkezpena egiten, eta aurretik eukizuen beste ikusgizun bat, zuk segurazki ikusiko zen, Ikusita daukat. bai, nik ere aurrekoa bai hau ez. Nik aurrekoa ikusi nuen, oraingoa ere, bai? Nik oraingoa Eta ez. sortze prozesuan ere momentu atutan Egon zara. Zuhaitzekin entzun ditut, eta egia esan, nik grazia egiten dit. Bai, Grazia handia nik ere egiten gustora dit. ikusi. Eta barre egiteko momentua da, gainera polita da, Zuhaitz Gurrutxaga ez dakit, aula edo behintzat zaurgarri bat ikusten da, badirudi norbait pentsalezake futbolistaren haunditasunetik egindako zerbait dela, jo berak batez ere futbolistaren, bere futbolistaren miseriak ere kontatzen ditu. Berak zenbat beldur, zenbat arazo zituen, pixkat galtzailearen diskurso batetik eraikita dago, eta bigarren zatian, eta monologoare horrelaxe bi zatitan banatzen da, bigarren zatian, berak bizizan dituen trastorno obsesibo kompulsiboen inguruan hitz egiten du, eta hor, are zaurgarriago eta are gizatiarragoa den Zuhaitz Gurrutxaga bat ikusten da. Niretzat oso interesgarria, pertsonaia bera delako monologoaren muine, eta hor biluztu egiten delako Zuhaitz. Bai, nik gogoa daukat ikusteko, bai. Eta horrez gaina amaitzeko, igandian, 18an, Arabako kale arteen zirkuitua bukatuko da, egon dira Arabako herri ezberdinetan 22 ikuskizun, eta azkena izango da, igande honetakoa, Tio Teronen Fresh Cool. Murgiako kiroldegian izango da, eta eguraldi ona egingo balu, herriko plazan. Eta horrez gain, amaitzeko orain bai, igandian Gasteizen ere, egongo da, arratsaldeko 6etan, Mari de Jon konpainiaren iki milikiliklik. Ia zeuki genuen hemen Jokin Oregi, zuzendaria, konpainiaren zuzendaria, eta beraien azken lana bertan egongo da. Eta aur jarduera bezala, kurrekin erruan, baina, bera guri ondo santzigun, beraiek egiten dutela antzerki heldu aurrentzat, eta aurrantzerkia helduentzat. Ordun, publiko guztientzako ikuskizun polita ziur. Eta hoixe, asteburu hontako gure agendatxoa. Eta horren bai, Asier Kidam gure gonbidatuaren onduan, murgildu behar dugu, Oiana Maritorenaren hotxean. Asier Kidam, mago Gasteiztarra. Txiki-txikitati piztu zitzaion magiarako zaletasuna. Zehazki, 7 urterekin, mago batek belarritik txanpon bat atera zionean. 10 urterekin magia egiten hasi zen, eta arrezkero 2000 ikuskizun baino gehiago egin ditu. 17 urte Espainia ilusionismo elkar sartu zen, eta 2 urte beranduago, ordura arte pasio izandakoa bizibide bihurtu zuen. Ikuskizunak berak sortzen ditu umore eta dotorezia handiarekin. Hauetan, magia joko klasikoak asmatutakoekin hasten ditu. Antzoki, kulturetxe, instituzio hezkuntza zentro, ebarren lanean aritzen da. Eta horrez gain, Espainiako telebista kateetan EITB aldabe erakusten. Enpresa askoren produktu eta zerbitzuak ere promozionatu ditu. Mercedes, BBK, ACB, Irizar, JB, Euskaltel, Ecogras. Antzerki munduan ere barneratu da txalo produkzioarekin magia teilatuan eta magia lapurra antzezlanetan. Gure zirkuan ere bere magia erakutsi du azken urteetan. Gainera, aurkezle lanak egin ditu hainbat ekitaldi publikotan. Paraiso antzerkiaren Kunarte Sormen Zentroan ere egoiliar ibili da. Hiritargo txikienari 0-6 urte eta dituz heldue artafia idazle, politiko eta komunikabidei zuzenduriko berrikuntza artistikorako zentroan. Gaur, gu ere bere mundu magikoan barneratuko gara. Ongi etorri bigarren bateko kafe utxera, Asier Kidam. Ongi etorri eman eta lehen galdera ere egin behar diogu. Gure kafe utxa izena duen tarte honetan, lehen galdera ez da oso garrantzitsua, lasai Asier, baina galdetzen dizuegu, kafea gustoko duzuen ala ez. Ba, nire kaixo. Kaixo, ongi etorri. Nire bizitza osoan ez dut inoiz kafe hartu. Honek badu efekto bat hemen. Bai, teak bai hartze ditut, baina kafea nire.
beti esaten dugu ez dago arazorik, bigarren kafera etor zaitezkete, eta askotan gertatzen zaigula, bueno, antzeko erantzuna jasotzea. Gehienetan, Akaso hain ekstremoak, hain muturrekoak ez, Inoiz ez, ez dakit. baina bai ez dut hartzen, ez gustatzen hartzen, nuen maio kalte egiten dit, orain ez dut hartzen, eta tira, azken aldian badugu gurekin goiuri ez iza, eta beran gero ez du kaferik hartzen. Nik ere ez dut hartzen, Ja, baina badakit. zuk sekula. Nik noiz bai. Nik Etiopiakoa gogoratzen dut goxoa hori bai. Nik uste Nik- entorno batzala. Gogoan dut Etiopian egin zitela neska gazte batek kafearen kafearen nola izena du? Bai. Rituala. Rituala. Bai. Eta izan zen Neri momentu ere bai. magiko bat, sua Bai. prestatu zuenan. Nire ere mutil bat egin zian, baina ez. Nik ez dut ez esan. Ulertu dugu. Ez, baina oso polita izan zen, nola sua prestatu Bai, zuen, nola bai, saldu igual. zidan dena, berak etzekin ingelesez ondo egin, nik etiopearrez ere non egiten, beraien hizkuntzanekin, hori biriginan, algenun bezala ulertzen, baina bai espresio ikaragarria zuen, eta oso polita izan zen da usain eta kafezalea Bai. balin bazara, 3 kafe hartu nituen, eta bai, oso goza polita izan Nik zen. ere egun hartan bai hartu nuen. Bueno, hasingo geha, ez da Bai. bestela Hasi errekin, hasiko gara. Hori da. Bueno, esan dut aurkezpenean hasier 7 urterekin, norbaitek hor belarretik txampon bat atera zizula eta hor piztu ote zen zure zaletasuna. Ez dakit nola gogoratzen duzun momentu hura, eta agian zuk ere beste norbaitengan efektu hori izan duzu. Sekula pentsatu alduzu horretan. Bai, hori da, helburua. Zutan magiterakoan, nazten dugu morarekin, eta azten zaigu gure berezitasuna da magieten dugunean, barridura hori sortaraztea, ez? Eta bai, nik momentu hori goratzen dut, hori ez nuen ulertzen nola zen posible ere belarritik txampona hori ateratzea. Pentsatzen nuen, han zegoela txampona, eta, gero nagusiagoa zerenean, nahiz eta magoaz izan badakizu truku badagoela horren atzean, ez? Baina momentu hartan txunditut arelitu nintzen. Bai, ni egia esan txundituta uzten hauzue beti. Ni beti geratzen naiz, non dago trikimailu ez dutiko ezer ikusi, ez? Ze politia den hor harridura horretan geratzea eta ilusio horrekin jendia, ez? Bai, ez dugu beti lortzen, baina hori helburua. Bueno, Parisko antzerkiaren Kunarte sormen zentroan egoiliari biri zara edo zabiltza hasier. Txiki zuzenduriko ekimena da, kontadi ezagukezu pixkat nolakoa den, zerbait gehiago ni buruz. Bai, Kunarten Gasteizen dago Teatro Paraiso antzerki taldea eta beraiek, bere historia nik ez dakit oso ondo, baina orain dela urte pila bat, erabaki zuten egingo zutela antzerkia eta antzerlanak oso txikiak ziren aurrentzat. Eta, nik ezagutu deitu diate inoiz magia emanaldiren bat egiteko, eta orain dela urte batzuk, eskaini zidaten aukera, beraiek zuzenduta espektakulu batzuk sortzea, eta han lan egitea, eta pila bat ikasi dut beraiekin. Ze magok normalean bakarrik biltzen gara, eta antzerki munduko jendearen laguntza izatea guretzako oso aberasgarria da. Bai. Txalo produzioakin ere ibili zara hor antzerkian, Bai, bi antzerlan egin nituen, antzerlan bakoitzarekin egon ginen 2 urte Euskal Herritik herri, eta antzerlan horietan deitu zidaten ze pertsonaje bat magoa zen. Eta orduan pertsonai horrek magia trukoak egiten zituen eszenatokian. Eta orduan, ni aktore bezala ez daukat formakuntzarik, ez? Baina, nire buruarena egiten nuen, magia trukoak egiten nituen antzerlan horietan, papera dramatikoki oso erreza zen, eta niretzako esperientzia polita izan zen, eta ere oso aberasgarria. Uste dut okerrezpanago, orain ibili zarela magialdia Araban, ez da abuztuaren 10-eratik irailera bitartean, 15 herritan Araban, zure ikuskizunarekin, nolakoa izan da buelta hau, ez? Lanera berriz ere ikuslekin, zin ikuste zuen ikuskizunetan erlazio zuzena. Antzerkian badago erlazioa publikoarekin, baino beste mota bateko erlazioa da zuek, beste harreman mota bat duzue ikuslekin. Nola bizi izan duzu hori, edo desberdina izan da, edo... Bai, Magialdi Araban, hori egin ditut emanaldi batzuk, Magialdi Araba aurretik ere emanaldiren bat egin ditut, hori, herriren batean, eta netzako, egin behar dugu eta egiten dugu, baina netzako zaila da. Eta
ni egia esan gutxiago disfrutatzen dut. Bai. Ateratzen ditu, zuk esan duzun bezala, amagok beti ateratzen ditugu laguntzaileak, gauzak ukitzeko, konprobatzeko, eta orduan, hori, jendea eszenatokira igotzen genuenean, jendea maskarekin ja daukaten erreakzioak ez dira berdin ailegatzen publikoan daudenei, eta gu ere maskara jarri behar, gero trukoen artean hidrogela, gauza horiek egin behar dira, eta egiten ditugu, baina oso erosoa ez da. Nik egia esan, espero dut hau laiztea pasatzea, eta aurreko egarara bueltatzea. Zuek magia egiteaz gain, historiak ere kontatzen dituzue, ez? Badirudi kontalari moduko bat ere bazaretela hor truko edo trikimailu batetik bestera, jokoen artean, nola lantzen duzu hori, nola prestatzen duzu ikuskizun bat? Ni hasten naiz idazten eta egia esan gero kanpoko jenderen laguntza izaten dut askotan, zuzentzen dizkiat espektakuluak eta beste mago batzuekin trukoak idazterako orduan ideiak edo ze batzutan igual trukoa da gauza bat puskatu eta gero berriro konpontzea, baina batzutan efektu hori historio baten barruan sartzen du. Nere kasuan ez dira oso historio elaboratuak, baina historioiek idazteko, batzutan buratzen zaizkit liburu bat irakurtzen edo sin más, hor oean lo hartu horretik buratzen zaizkit ideiak edo truku hori nola aurkezteko proposamen bat, eta gero, ez dakit, egia esan pixkat nire prozesuetan nahiko anarkikoa naiz. Batzutan modu batean egite ditut, beste batzutan bestean. Horri du sormenak ere, ez? Batzuetan modu batera, bestean, bai? Eta ortodoxia falta hori, batzutan aldakorra den prozesu horien. Bai. Saiatzen naiz, askotan, ordutegi finko bat eukitzea, ordenetatik ordenetara ensaiatzea, baina gero egunerokoan, batzutan, bai. Ez dakit, galderarin bat badagor, atzetik edo kanpotik etorritakoa, prest daukagu? Bai, badago, eta entzun ere entzungo dugu, hementxe da lehenengoa. Kaixo Asier, gu Nerea Gurrutxaga eta Oiana Besagera, Donostiako dantzari eta sortzaileak. Eta gustatuko litzeguke galdetzea superbotere bat izateko aukera bat zenu, zen izango litzateken. Mila esker ondo izan agur. Aurreko estegunea egon ziren gurekin, eta arte eszenikoen tarte honetan Asier aurreratzen dizugu. Aste batetik bestera gero galderak eskatzen dizkizu borun da. Torren asteko gonbidatuari, zuk egin barko diozu galdera, baina hori astean zehar eskatuko dizugu. Naiz eta badakigun dagoeneko nori izango dugun. Horrekiko denbora pentsatzeko. Bai, lasai. Eskerrak. Superbotere bat izan beharko bazenu, zein izango litzateken hori galdetu dizut. Zakit, baina igual egan egiteko almena. Bai. Egan joan gara denok, ez da? Bai, batean izan dago, ja. Eta egan hasi eta Parisen bai, horiek nintzen pentsatzen. Egan lekuren batera egingo zenuke egan, edo besterik gabe bizi esperientzia bera. Bai, bizi esperientzia, gero beldurra ematen dit, adibidez, parapente eta gauza horiek, ez ditut inoiz probatu, eta ez nitu probatuko. Baina ni Superman izango bani, superatzutez, beldurra eukiko ez nuela, ez? Baina orain buratzen zait, ez dakit ni askotan juten eiz mendira, eta mendian batzutan nekatuta, eta egan egiteko aukera, gero kotxera bueltatzeko. Berez jetxi behar izate hori ez, ez? Bai, egira. Bai, nik, zuk, goiuri badaukazu, baten bat, botereren bat nahiko zenukena. Ez da diniz pentsatu, baina agian ikusezin ingorintzateke. Bai, nik usteet ikusizenik. Bai, Bai. Eta hola, ikusezin, gauzetaz hartzezea, baina horretaz gain, ikusezin bilakatuta, hegazkin baten sartzezea inork ikusi gabe, eta egan itezu. Guztezin izateak botere asko ematen dizkizu. Asko. Fill my heart with song and let me sing forever. Nik akaso Sinatra bezala kantatu nahiko nuke. You are all I long for, all I worship. Bai, ni pentsatzen ari zen zer egingo nuke nik. Nik Sergei Poluninekin dantzatu. Wow! Pelikula aurrekoan ikusi nunta. I love you. Eta zure botera? Sinatra bezala beste. Kaixo, goiuri, inigo esentzionei zure lankidea, atxaldeon.
Arratsaldeko 5:09 minutu dira, Goiuri, kafe bat ez duzu behar, ez duzulako kaferik hartzen, baino, tira, bigarren kafean gara, gaur, 1885 urtetik abiatu dugu gure saioa, eta hor gara Lumière anaien lehen proiekzioaren giroan antxe magia izan zen, eta gure estudioan ere magia badago, behintzat magia egiteko gaitasuna edo superboterea, baduen norbait badaukagu, eta xerkidan horietako bat da, askotan, Oiana, magia lotzen dugu aurrekin, lehen ere aipatu dugu, ez? Jokin Oregiren kasuan, aurrentzako helduen antzerkia eta helduentzako aurrena, edo. Magian horrelako gauzak gertatzen dira, oso ezberdinak dira hasier aurrentzako, helduentzako egiten diren lanak, aurrentzako lanak helduentzako egin daitezke eta helduenak aurrentzako, nola ulertuko zenukezuk, bidirekzionala den harreman hori? Nik batez ere aurrentzako eta famili giroan gozatzeko moduko emanaldiak egiten ditut. Eta bai, ezberdinak dira. Haleren hitz saiatzen naiz oso infantila ez izaten, ze aurrentzako emanaldietan beti daude gurasoak, maisu andereñoak, eta ordun, truku bisualak direnean askotan berdin egiten ditut aurrentzako edo helduentzako taberna batean gaueko ordu bitan. Baina helduentzako magia egitea aukera gehiago ematen dizkizu, adibidez mentalismo antzeko efektuak egiteko eta abstraktuagoak diren efektuak egiteko. Normalean aurrentzako diren efektuak izan daitezke ere helduentzako balio duten efektuak, baina normalean bisualagoak izan behar dira batez ere. Igual ja 8-9 urtetik aurrera ja ulertze dute magiaren kontzeptu abstraktu hori ez, gauza bat egitea ezinezkoa dela eta magoak egiten duela, zerbait ikusten dituzun zerbait egiten duelako, hori igual ja 7-8 urtekin aurrera ja, batzutan, ikuskizun baten ostean hurbiltzen dira adin horretako aurrak eta esaten dizute, baino zuk ez zara magoa, hori trukoak dira, ez? Hori ja gutxera zortzikin esaten hasten dire. Bai. Beraz, zeinekin aritzen zara erosoago? Biekin egia esan. Hasi nintzenean, igual ez dakitea, nik 14 o 16 urte nituela, igual gehiago helduekin, ez? Baina pixkat batzutan aurrekin erabiltzen ditudan elementu batzuk, adibidez, badago truku bat egiten duana panpin batekin. 16ekin pin bat ezen agian, pixkat ridikulo ditzen ditzen. Baina, hori aspaldi gaur egun hori aurrekin helduekin bezain ondo pasatzen. Ikastaroak ere eman dituzu. Ze eskaintzen du magia ikastaro batek? Denok izan gaitezken mago? Inoiz egin izan ditut, zeit asko gustatzen. Ze daukat hor barneko burruka zeit gustatzen trukoak azaltzen. Baina trukoak azaldu behar dira, aurrengo belaunaldiek ere magiteko aukera izan daten. Magia ikasten hasten zarenean, truku errazak ikasten dituzu, normalean poltsikoan eraman daitezken gauzekin, txamponak, kartak eta horrelakoekin, eta, badaude truku batzuk nahiko errazak direnak, magia borraz horien antzekoak, eta horiek, minutu edo ordu gutxi batzutan ikasi daitezkenak. Gero badaude beste truku batzuk, nik adibidez eszenatoke egiten ditudanak, igual truku bat sortzeko, ez bakarrik truku hori sortzeko, baina igual egon nahi urte bete edo 2 urte truku hori lantzen eta fintzen, ez? Baina badaude beste truku batzuk errazak direnak eta minutu gutxi batzuetan ikasi daitezkenak. Nik seguro ez ez. Ja, nik ere, gauzak eroitzen zaizkit, eskutatik gauzak eroitzen zaizkit, boltsikoa utxita ukiko nuke. Desastre. Bani super trebean. Zetan ez dut ironia irakurria, ez? Eta badaukazu, ni galdetu nahi dizut, badaukazu jokoren bat edo trikimailuren bat zerbaitengatik zuretzat berezia dena. Agian ikasi zenun garaiagatik, lehenengo ikasi nuen hau eta izugarri gustatzen zait hau egitea edo... Badago truku bat, ari pusketa batekin egiten dena, eta etzen izan ikasi nuen lehen da biziko trukua, baino orain dela urte pila bat ikasi nuena. Segura eski hori izango da gehienetan egin dudan trukua, eta netzako nahiko berezia da. Gainera irakatzi zian kaleko mago batek, gero kapela pasatzen duten mago horietako batek. Eta netzako oso berezia da ari pusketa batekin, moztu egiten da,
atzamar puntetan bolatxo bat egiten da pusketa guztiekin, eta gero berriro osorik agertzen da. Da oso txikia, sutila, fina, baina niri pila gustatzen zait. Ni hor hola gehatuko nintzen tontotuta begira, eta nola indu. Bai. Noiz gertatu zaizu Asier, non baitez, horrelako edozin eguneroko bizitzako momentu batean, zuma guazean, egin trokoa, zerbait egin, eta jendea txunditu ez gain, aserretu edo, hori ulertu ez, eta olako, ez da egite, reakzio arraro xamar bat de, ostras, bat batean ez, ze pasa da hemen, zer etxe ez, aserretu edo horrelako zerbait pasa zidu? Ez da normalena, baina batzutan badago jende batzuk oso razionalak direnak, dena ulertu behar dutena, eta mago bat ikusten diotenean truku bat, eta ez dutenean ulertzen nola egin duen, gelitzen dira horrela pixkat, moska, gezur baten aurrean egongo barira bezala, ez? Eta ez da gezurra, denok dakigu truku bat dagoela atzean, ez? Hau da bakarrik ondo pasatzeko, eta pixkat, hori, guretzako ulertezina den gauza bat ikustea, ez? Baina ez da ezer pertsona, baina oso jende gutxi dago horrelakoa, baina badaude. Eta gertatzen zaizu agian bazkari, afari eta olakoetan beti esatea, enga, Asier, egintzazu truko bat, egintzazu ze. Bueno, orain dela urte asko, bai, orain zenean magia, orain ja lagunek askotan ikusi jate, eta ez dakit aspertuta den edo ez, baina gainera badakiten ere ogibidea dela, hori da, askotan hori. Hori badakite askotan ez duela gogoak magia egiteko. Lasai egon nahi duzula tarte horietan, ez? Hori zen bezutan. Bai. Ai, abesti bat abestuko. Edai, masajitxo bat ingo diazu. Hori ere. Bueno, baina masajitxo egingo diazu. Hori da, masajista bat. Hori. Masajista ez palin bada hori izan daiteke. Ea sortia daun. Hombre. A sunset overflowing, but who cares where it's going, as long as you're next to me. Pensando cada día, cada hora, pensando en ti. Caminando, mi cesta llena de moras son para ti. Temprano, por la tarde y por la noche. Bueno, galdetu beharko diogu Asierki dami, ez dizugu eskatuko magia egitea. Aipatzen ari gara jendeak etengabe galdetzen dizula eta ez dugu guk orain proposatuko. Baina, irratitik magia egin daiteke, Asier? Bai, posiblea da. Bai, askotan eskatzen diogu jendeari etxean elementu batzuk prestatzeko, elementu ezak, adibidez, karta batzuk edo, eta egin daiteke bai. Akaso beste batera? Beste bateako, Bai. Akaso, ikastaratxo bat dizaguke Asierrek, eta beste zaiaten, beha jarriko dugu etxetik gu jarraitzen, en plan, a ver, zen guzari zaren. Bai, ez daukagu zerbegian itxura. Bueno. Esango genuke, eta ziur etxekoek dena izazpi zenbaki atera zaizu, eta edera bakoitza berin. Bat bi, behatzi. Mabi. Viviendo así. Bueno, Asier, eta amaitu horretik, konta iguzu batetik, zer duzun eskuartean, eskuartean ze gozasko izaten duzuen magok, baina etorkizunera begira, zer duzun oraintxe eskuartean, zer izango den, eta batez ere, zer nahiko zenuken sortu, zer den, ez da zure ibilbidean, akaso oraindik urruxamar ikusten dezun, baina etorkizun luzeago batean, egin nahiko zenuken zerbait magiarekin lotuta ikuskizunen bat, bada zerbait hor buruan dagoena, pixkate zinezkotzat edo oso zailtzat, baino badakizuna egunen batean egiten saiatuko zarela. Orain gaude urrengo hilabete eta astei begira, gure zirkuarekin, arrasate, gero gabonetan segurazki beste lekuren batera jongo gea, eta bitartean ere emanaldiak egiten ari naiz. Eta horrela etorkizunan egiteko, egia esan, badago espektakulu bat, ja egin dudana inoiz, urrengo hilabetean bi emanaldi dauzkat ikuskizun horrekin, baina da
espektakulu bat pixkat formatu handiagokoa bakarrik antzokietan egin aldu dana, eta gustatuko litzaidake nire helburua da, hori, justu hasieran nintzenean espektakulu gehiago mugitzen, hasi zen konfinamendua eta gauza guzti hauek, eta ideia da espektakulu hori berreskuratzea, hurrengo hilabetean ja berreskuratuko dut, baina gero pixkat zabaltzea eta askotan nire kasuan behintzat egititugu magia emanaldiak kulturetxe txikietan edo ikastetxetan, eta nik emanaldi horiek pila disfrutatze ditut. Baina gustatuko litzateke ere egitea aldiro antzokietan emanaldi gehiago, antzokiak ematen dizkizun teknikoki prestasunak eta daukan antzokiak daukaten magia berekin, fokoak eta beste energia daukate. Beno, txerkidan magurtu egingo dugu, baduten neiko lan gure zirkoarekin, gainera, gure zirkoan zure lankide den Ibon Mendibil engantzatu genuen atzo mesedez Ibon arrentzatoz gure pianoa afinatzera, ze Inar Sastrek etorri badu eta piano asiko eginda dago, eta hortxe bat zituen hainbat ordu, beraz, mila esker eta bestalde, orain txari zareten lan horretan gure zirkoarekin ere, gozatu asko ze lan ederra egiten duzu. Oso ederra, bai. Eskerrik asko. Mila esker txerkidan, eta pendiente daukagu ikastaro txori eta irratitik magia egiteko hori da. Igual txas eta desagertuitea. Edo du desagertzezea, zure superbotere eskaera ez da. Bueno, horixe, mila esker asier, nahi duzen arte. Zuei. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez didazu betu eta orduak zurekin bezala eman ditut. Hiru letrek zenbat zoriontasun eman dezaketen deskubritzen ari da David Pérez Sañudo zuzendari gaztea. Ane filma, bere opera prima, zinemaldian aurkeztu zen eta Euskal Zinemaren Irizar saria eta Euskal Gidoi onenaren saria irabazi zituen. Azken hori, Marina Pareskidearekin batera. Bihar iritsiko da zinema aretoetara. Lide segurtasuneko guardia da, abiadura handiko trenaren obretan. Kalean, protesta sozialak eragiten dituen proiektu batean. Lan egin eta festak gaua igaro ondoren etxera itzuli denean, Ane alaban eradea, etxera lotara joan ez dela, ohartzen da. Hurrengo egunean, oraindik ez da agertu. Lide, senarroiarekin batera, alabaren bila hasiko da, alabaren munduan sartuz. Gatazka sozial bat kontatzen du filmak, baina zinemagileak eremu pribatuan jartzen du arreta. Egoera publiko batek familia eremuan ere eragina duela erakutsiz. Ane etxera itzultzen ez den neska gazte bat da. Ane thriller bat da, baina batez ere Ane komunikazio ezari buruzko gogoeta bat da. Eta bere trailerrean ere antzeman daiteke kontatzen ari garen guzti hau. Zein koño da Iker? Trailerrak berak antzematen uzten du, isiltasuna nagusi dela askotan Ane filma. Esan zion ertzaintza bila zetorrela. Haren bila eta neska baten bila, asun berrostegieta. Baina jakina, Iker eta asun etzienan egon gozain. Gero etorriko zen, telebistan ikusiko zenuten zalaparta. Gobernuarentzat, orain berdeak ere eta dira. Nik bakarri dakit zurekin joan zela ikusentzunezkoan tailerra eta etxera itzuli zela. Gogoeta hori gorpuzteko, Patricia López Arnaiz izan du bidelagun. Eta gaur gurekin ditugu biak. Ongi etorri bigarren kafera, David eta Patricia. Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Has gaitezen? Bai, bota. 2018an estreinatutako film labur batean oinarrituta dagoane. Nola erabaki zenuen film luze bat egiteko jauzia ematea? Nolako izan da prozesu hori? Iazan, egin genuen laburra estrategia bat izan da, film luzearen aurra kontra betezko, igual gure terrebetasun erakusteko lehenengo esperientzia izan da, orduan oso zaietan. Labur meterrai hori ere
ba, 2009 urtean kokatuta dago, baina hori, oso ezberdina da, bai teknikoki, bai dramatikoki, eta bai, prozesu osoa oso ezberdina izan da. Film luze bat egitea, komplexoagoa da, luzeagoa eta gogorragoa. Ane izena du filmak, alabak bezala, baina benetako protagonista Lide da. Ama gaztea, langilea, zein da alaba, galdetzen duen bitartean. Sentsazio eman digu alabaz gehiago jakiteaz gain Lidek bere burua gehiago ezagutzen duela edo ezagutzen joaten dela. Intentzio hori izan duzu, David, filma egiterakoan? Bai, dudarik gabe, bai. Esan duzunez, naiz eta izenburua nahi izan, Lide da protagonista, eta izenburua, orduan, esango nuke izenburua oso ironikoa dela, baina intentzio hori hasieratik existitzen da, komunikazio hori buruzko hausnarketa bat egiteko, eta, bueno, pelikula zen da ane desagertzen denean, eta Lide bere bila doa leku batetik bestera, eta pelikulan zehar Lide, ez dakit, baina aldatuko da, beste pertsona bihurtuko da, bai. Aipatu dugu, gatazka publikoek eremu pribatuan duten eragina kontatu nahi izan duzula ane filmarekin. Alardeak ere familiak erdibitzen dituen gatazka publikoa da, eta berentzat egin berri duzun telesailean ikusten ari garen bezala. Antzekotasun asko daude bien artean, zure generoa bilakatu da hau? Ikusiko zaitugu gatazka sozial gehiagori buruzko proiektuak egiten? Bai, esan ez dakit, baina, espero dut ez. Oso prozesu ezberdinak izan dira, alarrea telesaila enkargu bat izan da, lehenengo esperientzia telebistaren munduan, eta, bueno, hasi nintzen proiektu hontan otsaian, eta historio feminista bat aurkitu nuen, Virginia Yagüez idatzitakoa, eta, bueno, gustatu zitzaidan, eta egin genuen. Baina ere, oraingoz, zerbait ezberdinak egin nahiko nuke, bai. Oso, ya tengo suficiente, bai, nahikoa da. Gatazka gehiegi. Bai, bestela... Bestela, etorkizun gogorra edutuko dute. Patricia, askok esan dute, eta hemen bigarren kafean oso ados gaude, Goya eta bestelako sarietarako kiniela guztietan egongo zarela. Aktore onenaren saria merezi duzula. Bueno, hori gertatuko da edo ez, guk nala nahi genuke noski, baina zer sentitzen duzu hori entzuterakoan? Irakurri dugu esan duzula, aktuatzea gustatzen zitzaizula, baina ez nintzen aktorea konsideratzen. Orain bai? Orain aktoreago sentitzen zara? Bai, noski. Bai, bueno, esan nuen hasieran bueno, niretzat aiatu da, profesioa aiatu da, pizkat nire objektiboa izan barik, ez? Momentu batean ja bai, zeak nintzen, eta gustatzen zitzaian, eta bai ez, baina hasiera batean nik antzerkia ikasi nuen unibertsitatearen ostean, nire denbora librean bilatzen nuelako, estresatzeko modu bat, edo, bueno, ez dakit, nire lekua hor, baina ez nuen pentsatzen profesioan. Eta ez nekien noiz batek dagoen prestia aktore zaizateko, edo profesionala izateko. Suposatzen dut jendeak zillo egongo dela superrona, baina egiten duela arrasaldeetan, astearte eta ostegunetan antzerkia, eta ez dakiela prestagoela profesionaltasunez lan egiteko horrekin, ez? Orduan, hasieran lan txikituak egiten ditu, eta ni galdetzen baldin ziaten zu zertaz egiten zu lan, ni kamarera, hainbar gauza, ez? Baina aktorizarena raroa zen niretzat. Orain bai duela ja 3 urte uste dut, 3 edo 4, ja lan egiten dut honetan, eta da bizitzeko bizitzen naiz aktorizarena egiten, eta bueno, hori entzutearena goiarena da, metu bat ez. Ez da gintzak etatuko den, ez dut, kontu zirilean nahi dut idei horrekin, ekizue gauza hauekin, ez dakizuna zer etatuko den. Baina, pentsatzea, nire lana hori merezial izan dezakela ez da, como kriston, eta gainera film honekin, niretzat oso berezia da, maitasun berezia daukat, ane filmarekin orduan da, superpolita hori entzutea, bai. Olatu honek beldur pixka bat ematen du, Patricia, esaten duzun bezala, nola kudeatu, ez, jasotzen ari zaren kritika on guztiak, nik ez dut txarrik entzun, denek Patricia López Arnaiz erraldoi bat ikusi dute, anen, beldur pixka bat ematen du horrek, bertigo puntu bat ematen du?
Niri poza ematen dit pilo bat. Bai, nire bikoteari, batzutan esaten dit, ematen diola beldurra berari, baino. Ez dakit, niretzat, osea, guzti hau damet bat, esan nahi dut, azkenean aurkitu dut profesio bat, genetan pasioa sentitzen, osea, pasioa daukadala, dauzkat, lan egin nahi dut proiektu politak egitea, orduan, hori entzutea da, pentsatzea lana izango dudala, eta, bueno, nire bizitzaren parte bat izan daitekela, orduan, superpozik, bai, beldurrik ez. Gure oso pozik, Bai, pozea erra hartzen du burrelakotan. Bai, mila esker. Aktore hasi berriei, esperientzia dun zuzendariekin lan egiten dutenean, askotan galdetzen zaien olakoa den beraiekin lehen egitea. Guk hemen huelta ematen diogu galderari, ze Ane Daviden lehen film luzea da, baina Patrizia, zuk azkeneko urtetan egin duzu ibilbide bat, La Peste, La Línea Invisible, Mientras dure la guerra, galdera biontzako da, nola izan da batera lan egitea? Oso raza, ez da, Patrizia? Oso jatorra naiz, oso raza. Esperientzarik gabekoa, baina jatorra. Superguai, lagunak, osea, Santi Davidekin konfirantza pioiz hartu dut, orduan horrela lan egitea oso gustu daiten lan. Bueno, bada zuzendari bat entzuten zaituena, orduan zuk sortzeko lekua usten dizu, bai, bere narratiba oso polita da, asko gustatzen zait bere ideiak, talento handia dauka, eta, bueno, berria izatearena luze metraian, ez dakit, ilusio pila daukala igual, zerbait dagoela hor inocente, ez dakit nola esan, ez inocente, baina bai puro, ez dakit amets polit bat hor, eta ez dakit, baina azkenean naiz eta berria, edo ez izan berria, bai da hori pertsona oso talentoso, eta pertsonai oso polita eman dit, opari bat izan da niretzat, osi que super gustora izan da prozesua berarekin, bai. Niri gauza bera gertatu zait, ez dakit oso pozik nago, berri pila bat irakurri dut, eta normalean Patrizaren lan hartu marratzen dute, eta zuzendari bezala, imaginatu, horrek sekulako arrakasta suposatzen dut, azken batean, ez dakit, baina aktoreren bat, edo departamentu teknikoren bat ondo badago, pues igual, nire lanaz ere hitz egiten du, eta gainera hori lagunak gara, ez dakit zer gehiago esan, oso berezia izan da, prozesu osoa asko gustatu zait, bai, eta Patrizia oso Patrizia ere... Zumakoa nahi, Bueno, badakigu oso prozesu polita izan dela, hori izaten ari zarete, baina prozesu hori ere iristen ari da oso une ederrera. Filma estrenatzear da, jaialdietatik arago, oraintxe izango da momentua publiko orokorrak gozadezan, nolari zarete hori bizitzen, ze hor ere badago, ez? Adituetatik, kazetarietatik arago, jendeari iritsi beharra, eta hori gertatzear da. Hor ere bada orduritasun bat, bada beste, estreinaldi berri bat, ez? Azken finean. Bai, lehenengo esperientzia izan da, orban ezin dut konparatu, baina promozioa oso potente izan da, oso pozik gaude, bai emaitzarekin, bai interesarekin, eta argi dago, hemengo erabideek interes handia dutela, baina kanpokoek baita ere. Orduan, oso pozik. Bai, azkenean zaude hor, ja sartzen zara estatu batean hasi como kolokon, potzagatik hori Donostin adibidez, egun egon ginen edo medioekin, eta aiatzen dira kritika oso onak, orduan zaude pozik denbora guztian, eta konpartitzen duzu jendearekin, ekipoarekin, orduan dena superpozik, eta azkenean ja zaude como un kolokon, orduan, gaur izango da, niretzat izango da un kolofon, gainera egitea hemen Gasteizen, lagunekin, familiarekin, izango da superunkigarri. Zepolilla, irakurri deu, adibidez, fotogramas eta, beste hainbat aldizkaritan baita,
Patria telesaiaren osagarri ideala dela ane. Eta Patriara engantzatuta dauden guztiek ikusi behar dutela ane. Ikusten duzu zuek loturarik bi proiektuen artean? Ez, dudarik gabe ez. Oso putada bat izan da komentario hori, bai egia esan. Ez dago harremanik, gaia oso ezberdina da, ez, uste dut oso ezberdinak direla, bai. Komentatu dugu justo polemika hori edo, komentario hori. Baina, ez ditugu kontrolatu zer esaten duten edo... Esan daiteke, David, zuk eta zuek anen Euskal Herrian kokatutako gatazka sozial bat bai kontatzen duzuela, baina gatazka sozial hori munduko beste edozein tokitan kokatu ezkero, beste gatazka sozial bat aukeratu ezkero, protagonistek eta hor gertatzen diren historiek berdin funtzionatuko luketela, ezta? Azken finean, tokia Euskal Herria izan da gatazka sozial bat gertatzen ari den bitartean, baina benetazko historia hor barruan pertsonaien artean gertatzen ari den hori dela, eta hori edozein tokitan koka genezakela, ez? Bai, horrelakoa da, bai, dudarik gabe. Azkenean, HTren lanak, metafora bat dira, komunikazioari buruzko hausnarketa hori egiteko. Eta horregatik, ez dakit, baina oso interesgarri iruditu zitzaidan, adibidez, ingenieritza zilaren lanak oso metaforikoak direla, uste dut. Hori, adibidez, errepideko edo trenbideko lanek normalean 2 puntu lotzen dituzte, baina hori da helburua, baina bestalde batetik 10 paso berez dituzte. Eta neren kasuan, historioa fiziozko auzo batean gertatzen da, baina hori, HTren aitzakiarekin komunikazioari buruzko tesi bat, edo tesia proposatzen dugu. Baina, holako komentarioak oso arriskutsuak direla uste dut. Oso... Benetan, oso berdina da gaia, bai. Bai. Gauzat esango diogu entzuleari, ane filma zuzendari estreinatu berri horrela esatearren edo opera prima bat izan da ere, oso pelikula heldua ere badela, tempoa bikain kontrolatzen duen pelikula bat dela, isiltasunetan gauza asko kontatzen direla, hitzetan gauza pila kontatzen direla, eta ez diogula askoz gehiago kontatuko, ze zelako Juri gero esaten dit, spoilerrak egin zalean naizela, beraz, gonbidapena pelikula puxka hau, eta gure zinearen adibide ederrau, gozatzeko, Patricia López Arnaiz eta David Gomesan Judorekin egon garela, eta euren lan hori gozatzeko aukera izango dutela Juri datozen egunetan. Asko zaiziren zinemaldian ezin ikusita eta oraintxe izango dutela itzordua. Irakurri dugu, Davidek esan dula, interesatzen zaizuena dela pelikulak hemendik 10 urtera ere interesa sortzea, eta gu guztiz ados gaude hori gertatuko dela, eta hemendik 10 urtera ere ikusteko izango dela pelikula. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko bioi. Gozatu estreinalia. Muxu, agur, muxu. Otro camino te vuelvo a encontrar. Por más que intente cambiar a lo mismo, por otro camino. Feten taldearen kantu tzarra, de Pedro abesten dutela gainera. Saio hontan oso de Pedro zalea gara, baina Diego Galazen proiektu puxka hau feten ere entzuteko moduko da, Como la ilusión un día viejo que se va, prometiendo pronto regresar. Siempre es diferente el espejismo, siempre me marea al expirar y me siento como al principio, tan desorientado en este desencuentro sin final. Los ojos y voy a chocar, pero no puedo evitar el destino. Por más que intente cambiar a lo mismo, por otro camino te vuelvo a encontrar. Por más
más que intente cambiará lo mismo, por otro camino me vuelvo a encontrar. Siempre es diferente el espejismo, siempre me marea el espiral y me siento como al principio, tan desorientado en este desencuentro sin final. Keep Calm and Bigarren Kafea. Esan eta esan ari gara gaur Iñar Sastre gurean izango dela. Akaso gaur Parisko 19. mendeko amaiera hortan kokatu behar dugune hontan Iñar Sastre ere esan genezake. Uste dut Iñarri nongoa den esateak beti sortzen dizkiola arazo txikiak, duela gutxi beraien azken emanaldiaren aurkezpena etxean egin eta etxean ere Jago Bastiazaran musikari eta kide duenak ez da egitan kasartu, baino bai, uste dut Iñar Sastreren kasuan erresagoa dela, nongoa den gehiegi ez zehaztea. Mundutik ibilia, munduko musikak ere bilduta, Parisekin harreman zehatza baduena, erromerietan bateria jole, gazte garaitan pianista bazen ordurako, eta une batzutan pianoa jotzeko bateriare alboratu behar izan da. Perkusioarekin, edozein dantza talderekin, txalaparta jotzen, piano jotzen, edo edozein girotan ere ikus daiteken musikari handi horietakoa. Baina bere instrumentua pianoa da, naiz eta askok nahiko luketen bera bezala beste hainbat instrumentu joal izatea. Musikenen gauzatu zituen goi mailako piano ikasketak Parisko Kontserbatorio Nazionalean piano klasikoan improvisazio ikasketak ondoren han aritu zen zine mutuari musika jartzen, han eta hemen gaur ere hortan jarriko dugu eta bidean proiektu ugari irakaskuntza, zinerako, dokumentaletarako soinu banda sortzea, dantzarekin beti izan du harreman oso estua, eta duela gutxi dantzan ikusi genuen, harineketan emanaldi horretan ere egiten duelako dantza. Iñar Sastrek eta halako elegantzia parisino ere antzematen zaio dantza egiterakoan. Gauz asko ditu kontatzeko eta gaur dandenak ez ditugu kontatuko, ze gaur goizean Jago Bastiazaranekin erizketan aritu gara eta aitortu diogu, beste batean harineketan iburuz hitz egitera etorri barko duzuela biok, akaso dantzariren bat ere, eta arte estenikoen egun dotorea den ontan ostegunetan, hemen pianoa dugula, txistu arrexekar daitekela eta dantzariak ditugula baliatuta halako beste esperimentu eta gauza eder bat egin da. Baina gaur, Iñar Sastre pianistarekin, pianoaz hitz egin nahi dugu, eta horrexegatik daukagu dagoeneko gurekin hemen estudioan, arratsaldeon eta ongitor Iñar. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Ez dakit gezurik esan dudan, baina dantzan estetika fina antzematen zaizu. Akaso ez ortodoxoegia euskal dantzaren irizpideetatik, baina dotorea. Bai, nik uste dantzare izan nula, umetan esperientzi urteetakoa, ezta? Eta gazte garaian, nik uste bizitutakoa beti geratzen dela betirako hor. Eta orduan oinarri bat edo, esan nahi bada, hartu nuen, baina pixka bat gero musikarekin bezala nire kasara egiten dut, ez? Normalean, ez dakit, normalean, baina sortzaileak ere asko egiten du, ez? Pixka bat gauza bat hartu eta bere egin eta berak sentitzen duen bezala gero, eman, ez, besteari. Eta behar bada, dantzan sartu gabe, noski, ni ez dantzarit, ez diote morerik eskaintzen, baina, gorpuzkera bera, sentitzeko modua, ni beti izan gogoratzen ez hemen ere, anekdota bat datorkit, baina komentatzen, euskal dantza ere,
hain justu ere arineketan diskaren arira pixka bat bere repertorio edo arek jasotako repertorioa landu dugunez, dantza ere modu irikian egiten zen, euskal dantza ere dantza improvisatua zen, pixka bat pausoak itxi ziren arte, ez da, nolabait Juan Iztuetak itxi zuen esan zen, eta hori da pixkat gaur egun mantentzen da, ez, hau horrela eta horrela egin behar da. Baina Iruñan eta juntatzen ziren dantzariak da bakoitza bere bertsioa zuen. Gaur egunen jarraitzen dute, ez? Segun eta ze provintzia, ze eskualdetakoa, ba. Modu ezberdinetara egiten dute dantza, eta niri pixkat hori aberatsa iruditu izan zait, ez? Ni batipat musikaren arloan lantzen dut, baina pixkat aberastasun hori, ez daitezela, badakigu ze modutara egin daiteke, baina, hausteko daudela ere gauza biek, edo errespetatzeko nahi denerako. Dantza azken proiektu hortan oso presente esaten duzun bezala, Iñar, baina esango nuke zure musika konposizioan eta ritmikoki gauzak egiterakoan ere, dantzaren edo euskal doinuen kutsuare askotan antzen baten dela. Entzuten ari garen My Favorite Things hau, Illusions Piano Improvisation diskotik, eta hasieran ere tempoa edo ritmo markatzeko moduan badago, ez, dantzaren eragin hori. Badago, banakoaren ze hori, bai. Bai, entzengo dugu berriz. Kompas, nasketa hori. Bai. Taki. Eskat, 3-4 6-8 hori nazten da, uste, bai, oso ondo sentierazten, no? Edo, oso nere deten erritmoa bezala dela, orduan nahiko naturalki ateratzen zait, bai. Bai. Diskontan aurkitzen dugun kantuetako bat da, My Favorite Things, bestea, Paris Donostia izenekoa. Ez dugu gezurrek esan, Iñarrek Parisekin harreman estua duela, edo izan duela diogunean, han pasa dituzu. Zure formakuntza musikaleko urte garrantzitsu batzuk, eta urte benetan emankorrak esango nuke, Iñar. Bai, behar bada pixka bat, irikira baten bila nengoan momentu hartan, ikasketa, ortodoxoagoak edo deitu nahi bada, egin dituela, pixka bat, filtro horiek, ez? Nolabait, pianista klasikoaren interpretazio filtro horiek pasan dituen, musikenen eta, konturatu nintzen nahikoa nuela, ez? Hor nuela ja formazio sendo bat gauza batzuekiko, baina, gero, nire personalidadea garatzeko eta guzti hura ni nahi nuen pixka bat ikuspuntua eta, lanketa bat egiteko, bila ibili nintzen, eta uste Paris oso konservatorio ortodoxoa izanagatik, bazula disiplina baten juisture, pixka bat improvisazioa esaten den, pixka bat sorkuntzari irikitzen zaiona, ez? Hor ere, gauzak, uste, behar bada, zoritxarrez ez daudela oendik oso asentatuak, nahiko disiplina berria da, organisten munduan bai dago asentatua, pixka bat mezei eta beraien egunerokoari dagokionez lotuago dagolako improvisazioa, baina improvisazioa bera musika klasikoan galdu zenez, duela mende bat, pare bat mende, naiz da beti dauden pianistak, ez? Egiten dutenak, ariketa hori. Hezkuntzan ere, eta gu genuen irakaslearekin ere, betzauden gauzako oso asentatuta, eta, pixka bat horre, alamuzko esperientzia bat izan zen, baina batipat zuzu diozuna, ez? Gero, aukera profesionalak, eta batez ere, inguruak, ez? Nik uste, hemen ere, nengonean musikenen ere, pixka bat Espainiko jendea, edo frantzesen bat ere genuen, eta ordan, pixka bat begirada irikitzen duzun bezala, guztiz bestelako begirada bat, edo ikuspuntu bat irikizitzaidan, ez? Improvisazioa aipatu duzu, improvisazioa ere ardatz badelako, eta erreparatuko bagenie zure lanei ere ikusten da, intentzio hori, ez da. 2018an kaleratu zenuen Illusions, Piano Improvisation, sortik entzuten ari gara Paris Donostia, lehenago Beethovenen doinuen gain egindako Dialogues, Improvisation on Beethoven, hor ere badago, ez, alako omenalditxoa, lehenago ere egin zenuen, sastre artean, Aitonaren poemak musikatu, edo haiek zugan suposatzen edo sortzen zuten hori, nahiko modu gainera aldakorrean, ez, gero eman aldire bat egin zenun, eta hor ere hartzen zenituen lizentziak momentuko improvisazioiek egiteko, nahiko konstantea bada, ez, zure musika egiteko moduan, naiz eta batzutan kantuak itxi eta grabatu ere egiten dituzun noski. Bai, nik uste, esan ezak ere bizitza ulertzeko modu badala, ez? Orantxe hizketan ari naizen bezala, nik orantxe esaten ari naizena ez dakat aldez aurretik prestatua, ez? Auki dezaket ideia bat, baina gero ideia hori garatzeko bokabulario badakat, momentu honetan euskeraz, eta hitzak darabiltzkit, ez? Orduan, nolabait ni joa diskurso horri forma ematen, eta uste dut hori dela gauza irazteko nahiko modu naturala, zeina musikan ez den asko gertatzen. Askotan partitura itxiak ditugu,
Eta orduan ez dakagu askatasun hori, momentu honetan, pensatzen da, naiz, hemen nahastu naiz, edo hemen ez dakize, edo zati hau asko gustatzen zait, ni uste lizentzia hori hartzen dutela, asko gustatzen zaidan zati hori pixka luzatzeko, edo zuzeneko batean, adibidez, dantzariekin aritzen zaren ere, igual zatitxo bat berandu doalako, normalein baina berandu doalako, luzatu behar duzu pixka bat hemendik, edo hau beste modu batera, edo kontrastatu nahi duzu egun hortan ez egize akustika dezulako beste modu batera eragiten duzu, orduan, pixka da, bizitan bezala, gertatu litezke gauza ezberdinak eta horietara adaptatzen joatea bezala. Eta nik usatzen zait musika pixka bat horrela ulertzea, egia da keinu egiten diotela improvisazioaren diskoetan, pixka bat, batez ere eukidetelako alako disketxe, pixka musika klasikora dedikatzen dena orduan esaten zaten, aipatu behar da hau, zeren eta, bestela ez da ulertzen. Orduan, gutxitan konposatzen dut, egiten ditut konposizioak modu itxian, norbaitentzako danean edo niretzako edo momentu konkretu batzuetan baina askotan material musikal bat lantzen dut, intentzio bat lantzen dut, eta gero hori zuzenekora eramatekan, edo nik nirorentzako lantzen dutenean, nik ematen dut momentuko pixka bat forma edo moldatzen dut momentura. Beethoven aipatu dugu eta abestionek horrela izena du, homenaje a Beethoven, entzun egingo dugu pixka bat. Hala ere, Inarekin egin daiteken ariketa onenetako bat hauts izaten da. Eta ez du bondaz hitz egin baina horren dudala kaso esango diogu. Orain txinar egin genezak adiez proba bat, improvisazioz ari gara hitz egiten. Guk zu pianora horbiltzeko eskatu, Goiuri edo Oianak edo Mariak buruan duten edozein doinu segundu batzutan abestu, eta zuk horren inguruko improvisazio bat egin zen ezake. Hori egin dezakezu. Zerbait dien saia. Gaur magia zari garen hontan, magia egin daiteke. Inar, zoaz pianora, gauza laburtxo bat egingo du, minutu eta piku ingurukoa, eta esango dizugu, Goiuri, Oiana, bururatzen zeizuela edozein doinu. Maria da gaurko gonbidatua, nik uste gorea berari utzi beharko geniokela. Horea ez da, gero dan, ontxe. Ez dakit piztuta dagoen hau. Bai, piztuta dago. Ez dakit, jolin. Ze presio, ontsen okeratzen da. Gaur erabilitako abestiren jarritako agurtzena, zein zan, kaixo? Venga. Hori zaila marra da. Zaila da, urtzen, kaixo zela nongitaz. Piskat.
Eta esango nuke Iñar, iaia pianotik altxagabe, gaur zin egin dugun hori ere egin behar dugula. Lumiere Anaien proiektzio historiko hori jarriko dugu gure estudioan, eta Iñarri eskatuko diogu horren gainetik improvisa dezan. Ni favora eskatu hori oto janari. Hango ordenagailuan, barra espaziadari emango diozu mesedez, Jana? Bai. Eta Iñar nahi duzuaz pianora, eta egingo dugu Lumiere Anaien momentu historiko gurera ekarri, Iñar prest dagonean, beak eskadezala bideoa azadila, eta horren gainetik Iñarrak egingo du, egin beharrekoa, hemen azkenean, justu xamar gabiltza demoraz, baina ondo hortxe gabituko gara, beraz, hortxe primeran ikusten dago, Juri, Iñar zuk nahi duzunean, eskatu bideoa. Zer du teklatuak? Ui, teklak gaizki geratu zezki gutxoen segundu bat, hau arazoa daukaguna, Juri, Lumiere Anaiei buruzko gozaren bat konta iguzu. Lumiere Anaiei buruz? Gauza esko. Jazta, teklatu jarri dondo. Sastari da, zuzenean, Lumiere Anaien filmaren gaineko improvisazioan, Bigarren kafean.
Iña Sastre, mila esker. Keep calm and bigarren kafea.